Ze ondo, Bittor. Bittor kas zinen, Bittor kas zara, baina orain Bittor kasterin egiten duzu. Hori da. Jende alperrari egin nahi diozula lan zikina, bere etxean, bertan. Bueno, alperrari baino igual jendia bastante disfrutoia dana, baina ez da buena gure jatetxe batera fatia, ez? Orduen ni faten atxe zuen herrira, eta nik itzen zuet zuen herrixen jatetxe baten zerbitzua. Eta gaur 3 pintxo egin dizkiguzu, zer dira? Lehenengo pintxua, horren kontzeptua da txandrio moduko bat, ipinotena tomate txerri batzuk, pepinillo batzuk, piparrak, azituna beltzak. Dena hotza esan duzu, bai? Dena hotza, eta gero... Ze Asier, zer diozu? Ahoko papilak eta mugitzen hasteko. Bigarrena da hotdogen ogixakin indako bokadillo bat. Dauka maonesa purtxo bat, tortilla patata eta piper gorria. Asier? Mikrofonoa... Ederra mokadua, motel. Mikrofonaren koloreko piperra. Goxoa, baina nola bizitikan natorren motelixeagoa inzait. Barrura, dana jateko moduen. Nosi bai, ez? Hirugarrena apur bat da, atrebidotxuena, esan geike, da tostadatxo bat, ogitxi gortu batekin, dauka sobrasada iberiko purtxo bat, gaztaia feta eta estia. Estia? Bai, sobrasada eta estia, eta izaten da nahasketa berezi bat, baina Extremaduran da asko jaten dana. Ea gure... Asko gustatu zaitu hirugarren hau. Hirugarren? Errematatzeko amaitzeko oso egokia. Bai. Errematatzeko beste biak ere errematatzeko euskazuzte bakoitzari. Hau beteketa, Hau ez da ona osasunaren zate.